Komunitateko eta eskualdeko hainbat udaletako euskarak zerbitzuek Izarrendiz dira talentu lehiaketa antolatu dauen. Izarrendiz dira talentu show bat izango da, eta show honek 12-18 urte bitarteko gaztiei eskutuko artista hori ateratzeko aukera emango die. Gutxienez, 2 eta gehienez 10 minutuko ikuskizun bat landu beharko dute. Izan bakarrizketa, antzeslan bat, kanta, dantza, bertsuak, bakoitzak gura dauena, baina euskeraz. Eta paien aurrean taldeka nahiz bakarka aurkeztu beharko daue. Lehenengo hitza izango zen euskara, bigarrena izango zen nerabeak, 12-20 arteko gazteek, eta niretzako hauen bai euskara eta bai nerabeak erlazio asko deko proiektu honen barruan. 10 udalerri, Durango, Jurreta, Berriz, Zaldibar, Elorrio, Atxondo, Abaño, Isurtza, Mañaria eta Garai. Gero beste hitz bat izango zen eskualde bat, Durangoko mankomuniako euskara zerbitzua, gero izango zian castingak, izango zen beste hitz bat izango zen talentu show bat, eta gero beba izango zen gala, epaimai batekin, eta azkenik saria, eta nik amaitzeko, nik aipatuko nabaen bai konpromesua. Bai Durangoko mankomunitatea, eta bai aipatutako 10 udalerri, eta baita ere, nik momentu honetan, udalerri horietako euskarak teknikari eta arduradunak. Beraz, gazteak izango dira egitasmo honen benetako protagonista eta sortzaileak. Eta aldi berean, euskara gozamenarekin lotzeko aukera emango diogo. Gune formaletatik atera euskarari balioa aitortuko diogo. Eta nerabeen artean euskararekiko motivazioa lantzeko modu erakargarri eskaini. 20en bidez eurekaz harremanetan jartzen gara. Nerabeen artean sare soziala kriston indarra hartu dabe, eta batez be 20. 20 dena da beste bide bat eurekaz eta harremanetan jartzeko. Eta esan ez dela bakarrik gala, baizik eta dela prozesu luze bat. Aurkezpenak egiten hasten garenetik, sariak banatzen diren arte, prozesu horretan bai blogaren bidez, bai 20en bidez, bai aurkezpenen bidez, bai castenien bidez, galaen bidez, bilatzen duguna da nerabeengan eragitea, batez be euskararen motivazioen eragitea. Hala, Durangaldeko gazteak Izarrendiz diran parte hartzera animatu nahi ditugu. Eta bide batez, beraien senide eta lagunak ere azaroaren 13ko galara gonbidatuta daudela helarazteko aprobetxatzen dugu. Durangaldeko gazteak adi, 12-18 urte bitarteko artista bila gabiltza.